Lekua eta albeste. Hemen zer esto batxit. Esto hice ayer. Igeri, kompetizioako monez, baina igeri beti izan nuen hainbesteaino, olatu, onudu etortzitza, lehenko fraia, olatu frente etortzitza, beti lehen olatu da, azpitik pasata, kanpoa hon, eta kanpoan zeharkatu fraia, eta harriro zin etortzen nion, bueltan arlu etorri eta hori etortzeko arluotan nion. Eta harriro zin itezin, gara ibateko harriro zin, korrienta bera bali mazeon, han itezin, igeri bali zetorren da, behaten itxo bastar eta aurre baina hartzeak eduitek. Eta bi bidele itxeskan. Olatu aprobetxatu, kanpoa jundoztean lego bidetik ekun bestaldea. Eta aurreneko aiertu nizun, olatu aprobetxatu. Hiru olatu hartu nizkin da, hiru olatu bin ba hanka. Ni ume txikian nintzen, eta ni ikastolatik netorren, eta nire gurasuan beran zagan, tailerra, kriston tailer puska. Igual, 200 metro karratu zazkak. Ba, 300, hola. Eta, bueno, ni ikastolatik etortzen nintzen, eta atia bere irikita zitxion. Bai, Eta tablak ikusten ditun, zintzilik eukitze zitun, zintzilik, tapoietik. Ba, egun baten, guain ez bezalako, guain hori jo kondartza. Eta nik hori nuen, bizikletak egin junta, pasiatzea. Eta han, nabilean ikusi nint, olatutan, surfa egiten bat, eta orduako kursilio gina, baina izan plastiko hori olatzeko. Eta guain hau egiten hasiko baitzake. Eta egin, donosi nerosi bat, handik kopiatu, moldia hil, piragoak inbezela xe. Eta oso hona hoan, zekan dana beak itezian. Beak eroste ziun, porunetan osko bloke bat eroste zuen, beak jartze zion erdibitu itezun, urra jartze zion, xeipeatze zuen, glaseatze zuen bitarten ustezun atia ustet erdi irikita, geho jutezan mendira perretxikuk hartzera. Nola, hemengo jendien patrika, diru, itulidea, bugatua zan, nire azluauan, deporte hau hain interesgarri izan, eta zeatik berdu izan aristokratetzako bakarrik. Eta hartak hasi nion, merkeo bat azatzen, utzak egiten. Beste zaten, ez utzak hasi egiten, merkeo izan zaten. Ez que dana beak itezin, kileak beak itezizkin, moldiakin. Dendakin ikusi nulenik tarteguak omeste iraustezula, osea, nehorik patrikatik oso mugatua nola izan. Beste nahi nirik taula, osea, tamen, nik... Eta berak saltzen zituen tablako? Beak beti esan du, behai okerrena jute zitzaiona salmenta zala. Erreusak atatzen zerako, defektuoso kapakik, ahunako taula inorren nirik, ni horri, ahunako taula defektuoso atatzen zituen, eta joder, danak etortzen dugu, erriko mutu guztik honea, defektuoso baina bile, eta nik prestatu ditu, etxeskan da, Patxi, dek oso persona, no esanik, oso argila dek, Patxi, ja, 83 urtez azkak, baina bere garaian, zan rudo, nola, euskaraz nola, ez dek buru gorra, dek, nik uste tipo gorra, guala, osea... Eta geho, horiak, gorpuz bat, betiek, taulak eta pratikantiak. Harrigarriak, nola bea surflaria ez izan da, eta garai horietan, nola usartu zen, Patxi, surfeko tabla idea. Inventatzea. Tipua artista. Txapelak entzete, osea, dek. Ausarta. Increíble, ausarta, bildurri gabe, osea... Visionario, ez pizkat,